Muskulatura tolestailearen indartze esentrikoa. Eserita jarriko gara. Ukondoa tolestuta, besaurrea mahai baten gainean bermatuta. Eskumuturra ertzean eta ahurra gora begira, mahaitik kanpo. Pisu edo botile batur hartuta, eskumuturra tolestuta dugula, estentsio mugimendua 5 segundoz geldiaraziko dugu. Hasierako posiziora itzultzeko kontrako eskua erabilita egingo dugu. Eskuaren jaitsiera mugimendua geldiaraztean lortuko dugu esentrikoa. Eta, beraz, pisua goratzea beti izango da pasiboa, beste eskuak egina. Hamar errepikapeneko 3 serie egingo ditugu egunean behin.
muskulatura kubitalaren indartze ezentrikoa. Eserita jarriko gara, ukondoa tolestuta, besaurrea mahai baten gainean bermatuta. Oina erabiliz, goma zapalduko dugu, eta beste muturrari eskua erabiliz helduko diogu. Ahurra beherantz begira dugula. Beste eskua erabiliz, pasiboki eskumuturra atz txikirantz okertuko dugu. Itzulerako mugimendua 5 segundoz geldiaraziko dugu. Hasierako posiziora itzultzeko, kontrako eskua erabilita egingo dugu. 10 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu egunean behin.
Muskulatura pronatzailearen indartze ezentrikoa. Aulki batean eseriko gara. Besaurrea mailaren ertzean jarrita eta eskua kanpotik. Aurra gora begira. Oina erabiliz, goma zapalduko dugu. Gomaren beste muturrak kanpotik eratuz, eskuaren atzealdea inguratuko du. Beste eskua erabilita, modu pasiboan, aurra lurrera begira jarriko dugu. Hasierako posiziora itzultzeko, mugimendua balastatuko dugu 5 segundoz. 10 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu egunean behin.